Arratsaldeon, komentatu genuen bezala, gaur egingo dugu Leitzaran Abenturako udalekuen izen emate zozketa. Lehenengo txandan 46 izen emate egon dira eta bigarrengoan 38, beraz, lehenengo txandako zozketa bakarrik egingo da, bigarrengoan denak sartu baitira barruan. Lehenengo txandako zozketa joango da adinaren arabera, gero txandak horren arabera egingo baitira. Ordu, 2010ko izena eman dutenek, hor zozketarik ez da egongo dira zozketa, 2009ko adineko nerabeekin eta 2008koan. 2009koan, 20 nerabek eman dute izen ematea eta hortik 15 aterako ditugu zozketan, eta beste 2008koan beste 20. Eta horien arabera, 40ko izen emateke izango genituzke, 4 talde osatu ahal izateko. Beraz, 6 pertsona geldituko zaizkigu kanpoan, beste aukera batzu, kanpoan geldituko dira. Orduan, lehenengo egingo dugu 2009ko nerabeen zozketa, 15 izen emateko aterako direna, eta gero 2008koak. Jarraian, hasiko gera horrekin. Zerrendak osatu ditugu batetik 20 eta hemen dijoaz 2009koak. Lehenengoa da 7garrena, bigarrena 3garrena, hirugarrena da 15garrena, hurrengoa 16garrena, hurrengoa lehenengoa, hurrengoa 9garrena, 18garrena, 14garrena, 11garrena, 4garrena, 6garrena, 8garrena, 13garrena, 12garrena eta 19garrena. Beraz, kanpoan geldituko zaizkigu momentuz, 10garrena eta 5 pertsona. 5garrena, 17garrena eta 20garrena. Zerrendak osatuko ditugu eta banan-banan deituko zaizue esateko zeintzuk zaudete barruan eta zeintzuk gelditu zaten kanpoan. Orain pasako gera 2008ko zozketa egitera. Zozketa aplikazio baten bitartez egiten ari da ikusten dezuten bezala. Oraingoan izango da 4garrena, 14garrena, 18garrena, 8garrena, 11garrena, 2garrena, 9garrena, 20garrena, 6garren, 12, 19, 10, 13, 16, 15, 1, 5, 7 eta 3. Eta komentabatu bezala, kasu honetan bakarra gelditu zaigu kanpoan. Eta hemen berdin, zuekin jarriko gea harremanetan, jakinarazteko zeintzu daude printzipio, zeintzu sartzeko aukera izango dute. Ezinezkoa dugu jartzea listak sarean, adin txikikoak direlako eta datu babesak direla eta. Honekin, itxitzat emango genuke, bigarren txandarako ez baita beharrezkoa zozketarik egitea.
Zerrenda jarriko ditugu, zerrendak Urigainen egongo dira, Urigain kulturretxean, edo zeinek beharko balu, handikan pasa, eta bestela telefonoz edo e-mailez jasoko dezute. Ondo, eskerrik asko.